Jo, azkeneko audioa bidali beharra, zei pena baten didan. Izugarri askar pasazait espedizio bat. Nire ustez, Euskaraventuraren gauzarik bereziena da, dela leku seguru bat euskaraz hitz egiteko eta hemendik ateratzean ohitur hori jarraitzea beste batzuei bultzatzeko edo laguntzeko. Benetako altxo bat hizkuntzarenako eta ni bezalako gaztenako. Azkenean, erabiltzen dut euskara eta euskaldun sentitzea ez kanpotiaga nire egian. Euskaraventura dela gune bat euskaldun sentiarazten zaituna. Sentitu ni neu izateko aukera eduki dudala. Jende berria ezagutzea, euskalki desberdinak entzutea eta normalean erdera gehien bat erabiltzen dut hitz egiteko nire lagunekin taolan, baina orain saiatuko naiz euskara askoz gehiago erabiltzen. Biziki polita iruditu zait eta iparraldean olako gune gutxi bada nire ustez. Oso pozik nagoela eman diazuen aukera honekin. Euskaraz hitz egiten ari naiz egun osoan. Egia da batzutan kosta egiten zaidala eta gaizkitza egiten dara, baina oso pozik nago saiatzen ari naizelako. Hori lotxari gabe, beldurri gabe, eta gehiago ikasteko eta hobetzeko gogo handiekin. Naiz eta hori guzia izan, beti euskaldun sentitu naiz. Eta uste dut Euskaraventurak, edo Euskaraventura espedizioak, sentipen hori azkartu duela. Espedizioa aukera hona izan da askontzat gehien bat euskaraz lehen hitza edo euskarazko lehenengo pausoi ematea hoitzeko. Beste gauza polit bat bada Euskal Herriko leku guztietatik datorrela jendea, eta orduan beste euskalkietan murgiltzen zara, eta hitz berriak ikaste dituzu, euskalki berriak entzute dituzu. Jo, askotan ez nola pentsatzen Euskal Herriko hainbat txokotatik jendea ezagututa izango nintzela kapaz haiek ulertzeko eta erlazioak sendotzeko. Lagunak egin ditut, euskalki berriak ikasi ditut, entzun ditut, euskaraz egin dut eta entzun dut egunero. Baita ere ikaz, saiatu naiz hitz egiten. Euskaraz aritu naiz, eta euskaraz kantatu dut, dantzatu dut, eta hori guztia. Bizituriz euskaraz, sinpleki. Euskararekin eta euskal munduarekin neukan harremana azkenaldian gutxiagora joan azela, eta uste dut berriro ere piztu dela hor sugar moduko bat. Hau, aski hunkigarri atxeman dut. Orokorrean beti euskaraz hitz egin dut eta horrek irakusten dit ere euskaraz bizitzea posible dela eta ez dela ilusio bat. Azken finean eman dizkia lagunak, sortu diren harremanak. Jendea kristona da, oso jatorra. Bizi izan dugun eguna hauetan ez da azten, eta azkenean familia bihurtu gara.